ematen diot azteko. Bai. Haupa laguno, hemen deprodi dizketan, eta game erauntzako lehenengo LOL txapelketarekin gatoz gaurkoan. Oraingoan lehenengo kanporaketa izango du Sergio Megaus Mendiren aurka, eta niri laguntzeko kasteatzen, beti bezala Robot Gilean dugu. Arratsaldeon, Robot. Arratsaldeon lagunok. Beste arratsalde bat, beste txapelketa bat, beste jolas bat. Bai. Gainera oraingoan, bai, behar bada gaur egun txapelketa egiten den jokoari buruz gaude gainera. Bai. Munduan gehien jolasten den jolasa dela ustet, erabiltzaile gehien auskana, eta Txapelketetan uste dut gehien ikusten dena, gaur egun egia esan da joko hau iaia kilolak baino gehiago, atzera edo gehiago. Bai, Ego Korean adibidez, kirola baino gehiago ikusten da. Haba, hango Ego Koreako kirol nazionala League of Legends da. Bai, eta Amerikar estatu batet, bueno, txakurrak agurtuz aparte, Amerikan behuztu be atzera dabilera gaur egun, eta hemen pizkanaka be indarra hartzen doa. Bai, eta, bueno, partida prestatu bitartean, hemen gaude, bitartez musika peska jarritaukat fondotik. Bueno, umapen, 7. hasi gara ja zuzenean, Jakin dezazuen. Takorduko mendik, tuterretik. Akat txiki bat egon da partida sortzen, orantxe sortuko berez. Bai, lasaitasunez, pitinka, horreldu zaite mesua. Onartzen dut. Ateratzen gara, ez? Bai. Eta berriz gonbidatuta, bai. Ezke, espektaore modu. Zen bar dugu, mega... Sartu... Peteta dagoela esaten dit. Ba, espektadore bat baina gehiago opzioan berko luke. Jesus, ba. Ezkeniko momentuko... Arazo txikiak. Teknologi arazoak. A ber, ba. Noizbaiten agertu behar dira hor fastidatzeko. Bai. Umapen 6. Hemen Twitter gaur erre beharko dugu. Ea lortzen garen umapen lehenengoak ertzela hor, helburu polita izango litzateke, helburu lehenengoak izatea hor, paf, argazki historikoa ja, egiteko. Gainera uste duk gaur, nagusi jauna, bestaldean dekogula, ez? Ba, bai, behar esan duenez, bai. Así que... Vale, badakin online, lehengo zu gonbidatuko zaitut. Vale, onartuta. Espektadore parera pasatu. Bai, pasatu naiz. Vale, banaka joan beharko naiz egiten. Ez dakit beste bioiek zertan ari diren. Ez. Erakitzen nahi da. Biei. Zegoen parte barruan, ez dakit esango diete... Bai, ateratzeko esan diet, nik biei. Bai, Sergius atera dagoen selekzion de partida.
En selección de campeones, atera Bale, partida. orantxe esan didate ari bidela edo ertetzera doazela. Vale, primeran. Beraz, orantxe hasiko era ja. Partida barruan daude, baina, bueno, orantxe aterako direan ez. Bai. Bitartean zer iruditzen, preste sartzen diren bitartean, eta zer iruditzen pizka bat komentatzea nola hasi diren estimeko berapenak. Zer Bai, egoki gaina partida kargatzen nahi zaio, beraz pixkat tardatu ingo debe. Bai. bitartean pizka bat hor rellenatzeko. Hor dago botatzen mezuak eskepetik. Vale. Eta, beno, estimeko rebaja, nire ustez ondo hasi ziren atzo. Gogor, nire ustez fuerte eman diote azteko. Nahiko interesante hasi dira. Ea nola aurrera egiten duten. Baina nahiko joko interesanteak hartu dira azteko. Bai, eta presio honak, deskontu handiakin. Bai, adibidez, ez dakit asko ja igual esaio geratuko, baina adibidez Romebia bi egunetan zehar, uneko 75ko beherapena bi egunetan zehar. Osea, tela. Bai. Romebia 15 eurotan erosteko oportunitate itzela. Adibidez. Zer gehiago, Rogue Legacy ez dakit ezagutuko duzuen, ez dakit entzuna izango duzun, baina oso joko itzela bat. Bai, zea estiloa da, ez? Horrelaz plataformetako bat. Bai, zala pertsonei bat, hil behar dituzu gaztelu bateko bosak, eta zure pertsonaiak zuk zoaz pertsonai aldatzen, partidatik partidara, bueno, zuk zoaz ez dolan zehar, eta hiltzen ditutenean, pertsonai horren seme bat hautatu behar duzu, hiru artean seme bat, eta pertsonai bakoitza arazo bat, enfermetate bat, adibidez bat miopea da, bestea txuri beltzen ikusten du, eta olakoak, bata erraldoia da, bestea txikia, eta olakoak, eta zoaz bori gazteluan zehar bosak bilatzen eta hiltzen. Eta benetan interesantea den jokoa, Bolita, India eta 5 eurotan erosteko oportunitate itzela. Adibidez. Bai. Jolaz polita eta zea. Eta, bueno, hemen arazo txiki batzuk zaten ari gira. Partida bat, beraiek diskuratuta partida hasia egin dute, eta, bueno, orain partidatik atera arte, eta League of Legendsek alde horretan neko gauza traketza dauka, hobetzeko asko. Eta arazo txotxiki horik. 20 minutuen roi hori puta da hutsa da. Bai. 20 minutu hor, arametan hori ez zuten behartu behar horretan. Ez. Partida postekotako partidetan edo, bale. Arametan ikuste hori kendu beharko luketen. Bai. Gainera, aram gehienetan erabiltzen da entrenatzeko eta bar, eta edozein momentutan ateratzeko oportunitatea hobeto dator. Bale. Orain ja, inbitatu izango ditut. Mapen zigarrana jarraitzen gara, eta 12 ordutako joeran igo gara 3 lau postu, 2 lau 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16 gaude 12 ordutako joeretan, eta 24 orduko joeretan oraindik ez gara agertzen. Baina, bueno, zigarranetan alde mendiken gainetik, Gipuzkoaren gainetik, hortik gode ezberdinen gainetik. Hor sartu zaigu Sergius ikusten dudanez. Bai, aber espectadoretara pasatzen den. A ver, bimezu Twitterrean, takata. Bueno, bezala. Vale, hau, ondo doa.
A ber, mezu asko ipetik. A ber, iluntzeko partidarako arazo berdinak ez ditugun izaten, gogoratu, Nik uste dut ja, iluntzean ja prestate egongo gara. Bai, iluntzeko partida izango dela Basurde Inigo 27aren aurka, eta bale, orain bai, partida prestatuta dago. Beitu, Sergio lehen bota dut mezu bat suerte kakazko bidaliz, eta Sergiok esaten du, barko dutela, bera gutxienez. Ikusiko da, zeran aurrera egiten duen partida. Bai, Espero dut, jastanekoak bezala egotea hor, hipermega interesante hor. ez dakizatik, partidako txatetik idazten diet, baina ez dute ikusten, ez dakit ez dauden ohituta ero. Eta beno, Hora daude hautatzen ikusten. bai, pertsonen hautaketan, Megaritz Warwickekin joango da, eta Iratxo Ordoka aukeratzen ari da, baina hasiera batean Ani dauka aukeratuta. Momentuz, bai, eta nirekin geratzen da. Hau, interesanti izango da. Megaritz Gutxienez. doa sendatzekoarekin eta flasharekin, eta Ani fantasmal, Pendere eta fantasmal. bai, Eta horren hasi zaigu delayarena. bai, dileia, barkatu hau, baina hau gure eskutik kanpo dago, 3 minutuko Ez. dileia daukagu partidan. Lolak daukan sistema da, besterik ez, ezin diogu ez ere egin. Berez sistema hau dago sortuta jendeak trampa ez dezan egin, norbait ikusten jarri eta esateko aurkariak bat segiten ari den. Egia esan aramen ez dauka zentzua hondirik, ze denbora guztian ikusten duzu nun dagoen bestea, kasik. Notizion, errekorra batu dugu momentu sumapen laugarrena gaudeia da. Bueno, Hogetzen goaz? bai, Bizkanaka, lehenengokoak izatera heltzen garen. bai. Egunen batean, Espainiako Hori itxela izango litzateke. PTN eteratzea, Lehenengoak izatea. hori zuer izango litzateke, Euskaldun batzuk, Lehenengokoak izate izango litzateke ja, baina izatea lehenengokoak eta gero alizalkapo atxetik. Izango litzateke ja, hori ja izango litzateke. Egunen baten lortuko dugu, fijo, gainera. Erritmo honetara, hasi baino lehen azten galera ja rankin erdia igota. Fijo, gainera. bueno, eta pixkat partidari buruz kinik, ze irutzen zaizu, Warwick eta... Erabilita, hanik bez daukaz ere egitekorik. Bai, adibidez, harrapatzen badu dorre azpian Warwickek Ani, hau da, Warwicken dorre azpian ultiarekin, gogoratu Warwicken ultiak 2,5 edo 3 segundutan geldiarazten zaitula, eta torrearen kolpea gehi Warwicken bere atzaparkadaekin, oso arriskutsu izan daiteke. Beraz... Oso arriskutsu. Bai, eta, bueno, bakoitzak abantaila bestea dauka, Ani daukan abantaila da ez dela meleko pertsonaia bat, hau da urrutitik atakatu dezakela, eta Warwick mele denez, Anik pixka desgaztu dezake denboran zehar, eta Warwick daukana da ona, sustaina daukala, hau da, bitxitoak, kripak hilezkero, bizitza pixkat errekuperatzen du, Anik ez daukana, beraz, bakoitzak halako abantaila txiki batzu baditu, eta beno, partida hasiko da oraintxe. Hor dago kargatzen, eta ikusiko dugu zelan hasi diren, zelan hasten diren. Orokorrean, Anik apeik beharko luke, eta Warwick ez bana biltzarto AD, ez bana izerratzen, bestela zuzendu. Bai, horrela egiten da normalean bentsat. Norbait etxera izten ari da, orain bertan. Urtsik etxera, nagusi jauna etxera iristen ari da. Nagusi jauna maitea etxera iristen ari da, duela 12 minutu. Eta ikusten deu, Ani hasi dela Doraneko eraztun batekin. Nik ez dut ikusten. Ez? Ez kargatzen dago oraindik. Doraneko eraztun batekin, bara esplosiba batekin, eta 2 potirekin, sendatzekoak. Eta Warwick berez hasi da, Doran baten, eraztun batekin, eta 5 potirekin, beraz, Warwick gehiago junda aguantatzera. Gainera, Ani jarri da, barkatu, Ani jarri da
bueno, atxekoetan, zelarretan, baina atxekoetan. Eta Garwik hor aurreko zelarretan jarri da. Bai, Arraro egiten zait Garwik astea anillo de Dorlan derakoa, baina bueno, izango da hori esaten ari zen, komentatzen ari zinena, izango dela behar bada bizitza gehiago izateko eta mina aguantatzeko. bai. Eta ikusten deu Warwickek eskuari ez barkatu, bikoitzari bi eman dizkiola, ez barkatu kuari bi eta bikoitzari bat, eta hanek kuari bikoitzari eta eari bat. Normalean, aran eta normalean, hanik egiten duena egiten, orokorrean igutxen ez honan egiten du, eta nik honan ikusi dut egiten dela, habilitate bakoitzalein bat ematea guztiak izateko, eta gero ja behar bada, igot bata igotzen topera edo beste edo dena delakoa. Eta momentu zorgoaz ikusten nola ja hanik bizitzardiak kendu dion Warwickeri. Pixkanakari ez gazatzen, baina Warwick potiak erabiltzen ari da sendatzeko. Eta ez aztu be, hanik kuarekin lasgitratu egiten badu, kua kostatzen zaion mana hori ez duela errekuperatzen duela. Bai, hori da. Beraz, momentu batetan, ondo lasgitratzen egiten bada, mana hori errekuperatu alduzu pixkanaka. Hori, trebezia behar da. Hori bai, Warwickek manarik ez da bat ere gastatzen, eta hanik ja nahiko gastatuta dauka. Bueno, estrategia ezberdinak azkenean. Bai, hani be mana hori behar du, bestela autoatakekin bez du asko egiten. Bai. Gogoratu ikuslei, barkatu zuri ere, gogoratu ikuslei partida bakarrera dela kanporaketa, hau irabazten duenak, pasatuko da finalera. Automatikoki. Eta galtzaia, hirugarren postuko zera pasatuko dela. Eta ea nagusi jauna heltzen denean seinala idaltzen digun, ez dakit ja aurrean egongo den edo ez. Polita izango da, hor sozer prestaukat hor, beraren txat. Bueno, hor ikusten dugu gurutxe horiek, bai bizitza, bai mana rekuperatzen dute. Bai, mega aritze joan berko luke hartzera. Bai, bizitzaz pizko bat kaskata dabil. Baina be, Warwick ez badu ondo minioiak eta hori horrelakoak egiten be, putada bat da. Handik, bueno, nahiz eta igual ez egitea oso ondo farm hori, behar bada momentu batetan abantai esango du, bai Eftuna, bai Tibers eta kontuz, hani orantxe igoko da asigarren nivelera, bai orantxe igo da, ja badauka ultia, eta orantxe akatu egin dezake, Bai, ondo egitekotan, akabo. Ja, estuna badauka, faiatu du. Faiatu dau, katxiz. Bueno, mea, Tibers segunduro mina egiten dau, horken du dio bizitza. Tibers dago tankeatzen, eta horre jartzen dira minionekin. Jasoltzen ari du dorrealen mina. Dorrea ejekutatu du Ani. Bai, ari zen Tibers atakatzen Warwicki eta torreak noski ikusi duenez erasotzen, Aniri apuntatu dio eta ez zuen espero hau. Ez duztut ez dela kontrolatu egia esan da. Horain dago gutxienez ez dio eman kila ez dio ematen Warwickeri, bestela izan daiteke arazo txikitxo bat. Bai, eta hanik ikusten dugu ez duela gehiago ezer erosi, ahorratzen nahikoa diruan. Bai, honek pautada bat izan daiteke Anire txatzen eta oraintxe bertan egin du farmeo bat inorako laziorik gabe, inorako arazorik gabe, eta nibelez igo da zazpigarrenera, nahiz eta Ani nahiko atxetik egon oraintxe bertan. Bai, Warwick 8garrenera igo da, eta goratzen dizuegu hemen Retail Invokadorren ez bezala, ezin zerela itzuli zeure bazera, erosketak egitera edo sendatzera, hiltzen etzaren bitartean, beraz. Ez, inoiz bez, gainera. Ezin baz, Alanda ere utzi dio, Warwickeri utzi dio erdi fastidiatuta bizitzaz, be? Bai, eta Warwickek oraindik orantxe erabili du poti bat sendatzeko eta beste hiru ditu. Ikusten ari naiz, bai. Hor dabil, hor jo, eta fuego, hor doa Warwick, ultia bota dio, ultia bota dio, bizitza hartzen duanik, eta ez da azkenean falsa alarma bat izan du. Baina, Anik, Warwick ultia holde berri du, Anik ja gutxi barru usatzen du ja kargatuko zaiola berriz, 4 segundutan. Ondo botata, orain estuna dauka gainera, ondo botata, akabo.
Bai, estuna eta ultia eta... lortzen duen, hor urbiltzen da, urbiltzen dira, erabili du estuna, ezebez, azkenean, ez daukazu estunik lagun, bizitza rekuperatzen dago. Eta prendarrare badauka, zerbait behar izan ezkeo, kontuz? Ui, komentariak bota nahi behar dituzue, hashtag gemirautzian lol, gemirautzian G mayúsculas ez badut txarto gogoratzen. Hori data. Eta nosemen joango naiz nau edo aritz begira. Bai, eta ikusten dugu orain ane pixkatatzera itzulita dagoela. Ez, baina lerroa puxatuta dauka, hori ez dago Bai. batere txarto. Warwick atzera egin behar du, minion gabe, bizitza gabe. Eta torre... bere bizitza zindakutzu. hori, torre erdia botata. Eta gainera dorre azpian minionak gaina erraz ez dituzu akatzen, beraz. Ez, gartzen duzun dirua da be hori. Bai, Warwick Warwick bizitza erabiltzen du zapozioak. eta hanik estun... Ai, Ia estuna kargatzen duen, ja, Bai. eta bota egiten dion, habilitate bat gehiago erabili behar du. Normalean estuna kargatzeko ea erabiltzen da, hor Warwick torre azpian geratzen da. Eta ea zeran geratatzen den, Bale. hor bota dio Eta hil da, oso ondo. Primeran hanik egiten du lehenengo baja, jokoaren lehenengo baja, ja ez da orain ez dakit zenbat segundu izango ditu agertu baino lehen, dorrea Bai. botako du ziurazki. Warwicki 10 segundu falta zaizkio eta dorrea zeuruenik botatuko du. Dorre hau desagertuta dago oraintxe bertan. Eta ber, ikusiko du bitartez Warwickek zer osten duen. Dorre akabo, oso ondo rani, oso ondo bota du, gainera oso ondo eman dio justo Tibersekin. Hori da egin behar dena, benetan, hori da egin behar dena nirekin. Dorre apurtuta, hori ikusten dugu. Merkurio botak erosi ditu Warwickek. Merkurio botak, zer raro? Zer Da bai, ikusu, zer raro? ez, ondo egin du, aturdimiento eta CCA gesteko denbora egin. Hau da, aniren estunta gesteko denbora. Ah, bale, bai, egia, bai. Zuzena, bueno, bigarren dorrea ja pizka bat botata dauka hanik. Bai, baina krip gabe geratu da eta atzera itzuli beharko du. Bueno, bai, gaina estun polit bat dauka, W eginda, harrapatzen duen guztia estunatzen duela, gainera bidetik bizitzak etzen dio Warwickeri. Ikusten hor, W-ak, Bai. hor ondo balio du momentu horretan. Eta ikusten Warwickek dugunez, hanik 3.100 diru dauka efektiboan, hau da denda jun eta gastatzeko. Bai, diruz hori ikusten hanik 400 gehiago gastatu duela Warwick baino, hanik hor harrapatu du ultiarekin, baina azkenean ez ebez. Baina bizitza ardia juntzaio, bi pozio bizitza ditu. rekuperatzea doa. Eta gainera oraindik 2 pozio ditu, beraz, lasai. Nauzi jauna, atxan egotekotan mesua seinalea bidali, mesedez. Oraindik etzen etxibera irutziko. Eta Warwick aniren atzetik doa. Bai, hanik hor bota dio Tibers. hor bota dio, lortzen du, flash egiten du Iez egiteko. Warwick eta azkenean libratu egiten da. Bizitza erdiak kendu dio alanda ere, Tibers hor dago. Tibers Warwicken biladoa hor korrikan, Tibers, naiz. Eta Tiberse launduko dio orain pixkat puxeatzen linea. Bai, gainera torrean tankatuko du bera, gainera, hor ani beste nivel bat igo da. Eta oso ondo egin du zendakuntza kenduta, Warwicki. Bai. Hanik Warwick baino nivel bat gorago dago, hori abantaila da. Bai. Gainera hori, Warwick ez dauka flashik. Tibersia hil egin da, hor egin dio mina. Erdi bizitzara dago Warwick. Erdi bizitzara. Eta nik zuen horrean bomboi bat jarriko dut, lindorreko bomboia. Eta nauzi janak bidali du tuita, etxeko telebistatik ari dela ikusten, hori bai dela kalitatea izatea. Bai. Berroi pulgadatako telebistat eta... Ederki ikusiko da partida. Bai, gainera hori, altavoz onak eta bar. Ultia. Hor bota dio ultia. Baina, Nani atxera doa, fantasmala erabiltzen du eta libratu egiten da.
Bai, Libratu egiten da, hor bota dio kuba, autoatake bat, W-A. bai, Bizitza rekuperatzen du atake horrekin Warwick. Gaur egun gandik irabazten dio diru zeani. Gainea, Warwickek Doranen espata dauka, Bai, eta ni dauka prestatuta Tibers be, nahiz eta ez du nahi hori duen Tibers erabili gabe, baina bueno. sendatzeko hartu, Warwick etzen dio. bai, Warwickek kendu dio. Hor bota dio Tibers, Bai, eta Warwick lortzen du ies egitea. Nahiko ondo ies egiten ari du Warwick egia esan da, botatzen dionean Tibers. bai, Nahiko ondo ies egiten ari du. Hani bizitza hori kendu egiten dio. W-A, ordua, beraren kontra, Warwick atzera doa, ezin du farmeatu. pixke zoneatzen ari da orain, ez usteko ainerrez farmeatzen. Ondo dago, gainera Holandorrera heltzerakoan ezin izango du hain ondo farmeatu, lasgiteatu, hobeto esan da. Ez du diru hori oso ondo lortuko. Hor kentzen dio bizitza erdi, bueno, parte igotzen da, nivelez biak 14 eta dorrea... Eta kontuz ibiltzea dauka, berari ari zaio dorrea. Ultia, Hau izan daiteke hiltzea. bai, seguruenik eriotza, eta bai. Eta Warwick baja bat markatu egiten da. Bat, Doazte, eta Warwicken aukera da oraina, puxeatu eta... Puxeatu eta dorre bat bota. Bueno, behar bada ez dakiz zenbateko respondatzeko oraintxe bertan Anik. Eta ikusten dugu Anik Rabadonen gorra erosi duela, eta Bai. Brazalete Buzkaora posible da Zonia zagitera joatea? Ziurazki gainera... Ultirako, Warwicken ultirako zona da. Bai, eta gainera horretaz aparte ondo gehiago Bai. ematen dizu. Beraz Tibersentzako zein Aniren edo zein habilitaterako ondo etorriko zaio. Bai, defentsibo aldeki eta ofensiboki objektu zona da Zoniaz, 120 AP eta gainera ematen dizkio Warwicken ultigean bizitzartzeko, Warwick ez dakitzeatik atzera itzulita dago. Uste dut pentsatzen ari dela, Bai. erosi dezakela eta ez da konturatzen Bai. mapa honetan ezin dela erosi hilbar salera Bai. erosi ahal izateko. Idatzi ingo diot, Bestela, bitartean Ani hor dago farmeatzen lasaitasunez. Nik uste dute Ani galdetzen dela non demontre dago, hor egin du pentakil bat minionen pentakila. Warwick jarraitzen du saiatzen erosketak egiten, baina uste dut erosketak ezin dituzula egin lagun hil arte. Bestera nagusi jauna botako dugu zure gainera. Eta ja zer komentatzen duten eta hemendik. kontuz, alkar erasotzen nahi dira. Elkarra erasotzen, ke ba? Ez, ba, orduan Ez. lag pixka daukat nik. Ez dago, Warwick dago jarraitzen, orain dago joaten dorrera Warwick eta hor dago dorrea apurtzen Anik. Eta esaten dit, nagusi jauna esaten dit gutxi entzuten zaidala, ba mikroa topera da daukat, zin diote zer gehiago egin, behar bada Skypeetik pizkatik goko diote mikroaren indarra, baina ezin dute zergatzen ari naiz hor, komentatu mesedez. Batzutan... Bale, orain, lag txiki bat izan dut, nik. Batzutan gertatzen zaizuna da, mikrotik urrutiratutakoan bakuxo goin zuten zara. Bai, hori noski. Eske bestela eske daukat erdiraran da ere, Skypeen kapatuta daukat Skypeetik mikroa, belarriak Bai. ez lehertzeko. Eta... Arraroa Anik dendara joan eta diru guztiaz gastatzea, hau da, desentekin itzuli da, 1000 eta pikorekin itzuli da. Zion emango igual objekturen bat erosteko, edo? Bai, izan daiteke. Hor estunatu egiten dio, Tibers orgratu da mugiatuta edo, ez dela mugitzen. Bai. Arraro da hori, Warwick hor dago, bizitza... Nada, borrotamoz bizitzarekin azalbo jartzen da, baina... Ez da sendatuko. Ez dio sendatuko, bez? Horregatik gomendatzen dugu beti partida bat botatzea gutxienez gure zeatan. Guk esandako jokoeran. Bai, praktika pizko bat emateko. Anik pusatzen dago oso ondo. Ja, urreko helmuga inhibidorea da. Eta Warwick hor dago nahiko kaskata.
Eta, Bizitzak hartu beharko luke, baina, klaro, ezin du, orain txartan ezin du. eta kontuz inhibitzailea daukat eta argira eta... Behin inhibitzailea jazta, gaur bikilda, Bai, behar bada. Ziurazki ondo egiten badu, listo. bai, Bigarren baja anirentzarako, eta orain ziurazki inhibidorea botako du. inhibidorea... Hau ziurazki, markatu? Ez esaten noan, orain Warwickek izango duela bere 4.000 diru horiek gastatzeko, 4.700 horiek gastatzeko aukera. Bai, horrek abantaia emango dio pixka bat, baina inhibidorea botata, megaminoiak agertuko zaizkio Aniri. Aniren habilitateak ez diote inhibidorei afektatzen, ez da Garenen kua bezala. Garenen kua bai efetetzen duela bai torretara, bai inhibidoretara, bai denara, edifizio guztietara. Eta krip mordoa dauzka, Anik. Bai, hori ikusten dugu lehenengo inhibidore dorrea botatzen. Nik uste dut partida hori nahiko amaituta dago hasi baino lehen. Bai, megaritz orantxe atera da bazetik. Bai, lehenengo dorrea ja botata dago, bota dio Tibers, hor daude dorre azpian. Baina, corazón de hielo erosi du. Ani atxera doa, Ani baliteke horiltza egotea edo ez. Tibers hor dago joka, ia lortzen dionku bat botatzea. Ui, bigarren hilketa Garwick etxako, pizka despuxatu du, azkeneko dorrea 6 bizitzarekin salbatu eginda, 6 bizitzaz. Wow, tentsioa nabari zen da hemen. Bai, eta ben superminiona atoz, así que sendatu beharko luke Warwickek. Bai, alan da ere, abantaia oraintxe bertan ez eta pina joatea, abantaia dauka Anik. Bai, Anik inhibitzaia. 8.000 diru, bidorre botata, inhibidorea botata, Garwick hor puteatuta dago. Megaminioiek gehiago puteatuko diote. Esan bezala Zoniasa erosi du Anik, logikoa. Ultia, kasi ultia gelditu dezake. Ez dakizuen entzat Zoniasek egiten du 2,5 segundutan ezin dizute minik egin, baina zeu ezin zara mugitu. Eta... Hori adibidez, markatu? Ez esan. Ez, esatean dikoan hori adibidez, partida bost-bosten kontra parte batetan egotegotan eta talde kontrario guztia zure gainera joan da, hori labilita batzutan denbora sobrean da justo zure taldekideak heltzeko eta salbatzeko bizitza edo teamfight da ondo egiteko, adibidez. Bai, baita ere zenbaiten ultiak oso gorra izaten diena, adibidez Zeden ultia saltatzen dizuna eta ezin dezuna inolaz ere eskibatu, Zoniasekin ematen diozu eta... Eta listo. Eta Warwick berez bazera dator, ez dakit ez zuen ikasiko. Ezen konturatuko. Alandale, torre bat, kolpe batera dauka, Ani ondo busatzen dago, megaminioiak hortik daude. Jota fuego. Seguruenik nahiko segurura doa orain, Ani, ultia. Ultia botatzen dio, hor dago, justu dabil, naiz eta... Guargo hilda, eta bai. Eta bai, GGa da, ze Warwickeko 33 segundu ateratzeako, eta zeuruenik torre bat botatuko du besteare bai, eta... Bigarrena ziurazki be, hau ja Aninentzako izango da ziurazki, oso ondo egin du, gainera, dorrea botata. Bi superminion handietakoak dauzka, eta ematen duenez... Eta ja basaren bila, jazta, bizitza erdia iaia kendu dio. 2000 bedatxireun bizitza, 2006, 2000 bostun, 2000 berreun, 1000 laureun, 1000 berreun, hor usten dio minioi jipoitzen. Eta Gigi Anirentzat, Anira zidu gure lehenengo txapelketa hau. Bai? Txapelketa, gure lehenengo partida hau. Kanporaketa, beraz, Sergio doa zehara, finalera, eta Megauzmendi 3. postura jungo da. Eta, beno, zer irutu zaizu partida? Oso interesante, nahiko berdinduta naiz eta hasieratik, ez hasieratik, baina ja lehenengo bigarren kila egin ostean ja hasi da nabaritzen ja Anik ja hor fit txikitxo hori ematen dizun hori nabaritzen hazin da, abantaitxo hori nabaritu egin da. Eta ikusi duzuenez Aniren taktika Tibers estunarekin horrelako pantailentzako oso bentaja handia da. Eta baita ere, adibidez, teamfightetan, ondolo botata, 2 edo 3 estunatzen dituzula, itzelakoa izan daiteke, teamfight batetan ezberdintasuna marka dezake, irabaztea edo galtzeaz.
Baina, bueno, partida oso interesante, oso polito, oso berdin, gustoko izan dut. Espero dut gero izango duguna, espero dut berdin izatea, interesante izatea be. Zure ustez nola ikusi duzu? Ba, nik ikusiet esan bezala, hanik asko desgastutu du Warwick, distantziatik, eta gero ondo jakin izan du erabiltzen estunta, eta Tibers, hori da Aniren burusta izaten dena. Eta gero naiz eta Zoniaz erosi du, ez du beharrik izan, ze amaierarako, Warwickek izan duen arazo handienetakoa ni ere ustez izan da ez jakitea mapara nola doan, eta hori Bai, bai, hori ere arazo handi bat markatzen du. izan da, ze denbora asko gastatu du bazera itzuli, etzen sendatzen, ezin zuen erosi, Karo, hori eta be, ez da konturatu hortaz. bai, eta esperientzia jolas honetan oso garrantzitsua da, eskarmentua izatea. Gainera, Garwick jungla erabiltzen den pertsonai bat da. Osea, hementxe behar bada ez da izango munduko berena be. Hemen Luischo Fernandez ulertzeko bi puntu. Me Ausmendi eta ni Sergio borrokan ari dira, de Project eta Robotegilan telebista esatariak dira. Bai, horrelako sozer gara nola baiten, ez? Bai, hala esan beharko dugu. Bai, horrelako sozer garela botako. Ordaintzen ez digute, baina Beitu, beste, osea, amengo hau da dugu izan zora. da aurrekoa behar bada. Bi tipo zuzenan ari dira bide joko partida hau komentatzen nire telebistan euskaraz. Ba, bai. Ba, bai, horrelako sozer gara gutxi gora bera, gainera. Gainera behar bada, botako diote... Beitu, hor, jarri dute nola ikusten ari diren telebistatik zuzena argazkitxo bat Twitterren bota dute. Bai. Eta dana. Gustatzen zaigu zuek argazkiak eta nola erizareten partida ikustea, nola bizitzen duzuten txapelketa. Eta bidali beti, guk hemen Be- komentatuko ditugu. behar bada, sorpresatxo emango diot nagusi jaunari. Bale, zeuk ere. Badago kanta bat dinona, ez dakit ezagutuko duzuen Pierre Paul Versailles abeslaria. Eta badago kanta bat dinona, bale, pizka bat lotxan bat, mesedez txartoko besten dut, baina bueno, Esaten diona, baratze bat nahi dut zutegin, amets sekretuen ekilan, liliak egiun, jantzi egereenak mila korode jantzan bihotzetan. Hori zuretzako nagusi jauna. Baratze bat egingo dizugu baiten. Baina ametxetakoa, ez pentsa hor joango naizela hor. Bueno, behar bada eramango dut estazioa eta nahi duzun kotan egingo dizut hor lurzorutxo bat, eta zu jaur hasiko zara lanean. Eta, beno, esatekoa azkenik, umap.eu Twitterreko trending topicak eta estatistikak ateratzen dituen orrialde tresnaretik, ateratzen dugula azken 6 orduetan Game Erauntzia LOL, gure jaztaga, txapelketa honetakoa, 3. postuan dagola, Bai, rekorra hartitu dugu. sartu gara, zera, botako diot argazkia be, gero Bai, botatzeko. ja podiumean sartu gara. Bai. Urrengokoan, igual behar bada lehenengokoan jarriko gara. Bizkat mantentzen badugu hortik, ala, justo itxarizet mugikorra. Bizkat mantentzen badugu hor eta gero azten bagara berriz ere hashtag honekin, listo, lehenengokoa jarriko gara dida baten. Igandean badakizute, esateko gaur eguntzean gaueko 9 izango da beste kanporaketa, izango dira Inigo eta Zazpi eta Basurderen aurka, eta bi horietatik gertetzen dena joango da finalera Sergioren aurka, eta Galtzaia joango da Megauzmendiren aurka 3. postuko burrukara, eta 3. postu eta finala noiz izango ditugu, igandean, iluntzeko 9 aurrera, ez banago oker, uste dela, orantxe konfirmatuko dizuet. Bai, nik bitartean, unmapen joeretan, 24 orduetako joeretan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 gaude, oskenengo 24 orduko joeretan. Kontuz, erritmo netara, 48 orduetakoan agertuko garela. Kontuz. Bai, igandean izango dira, 3. postuaren borrokaziko da 9etan, eta gure bukatutakoan finala handia izango dugu.
Eta, beno, Bai, orduan izango litzateke gure ilusioa lehenengo postura iristea, bai, final pitxera izango handiarekin batera. argazki polita izango litzateke umapen lehenengo guaka egotea, benetan. Argazki polita hortik botatzeko. Eta erakusteko nola bideojokak ere interesa sortzen dutela. Naiz eta euskaraz egin, bideojokak euskaraz ere gustoko dugula, Bai, nonbaiten. bideojokoak gustokoa dira eta asko gera euskeraz gure hizkuntza duguna eta euskeraz hitz egiten duguna. Beraz, biak zergatik batera ezin ditugu erabili eta gainera txanpelketa sortu, komunitatea egin, batera jolastu, ba, Eta horretarako dago game mundialak erauntzia. egin. Behar bada egunen baten, Espainiako lehenengokoak izango gara. Imaginatzen. Zaila ikusten dut, baina saiatzeatik ez da zer Zergatik ez, galtzen. Euskaldunok mundu oso zer gaude sakabanatuta. Bai, hori ere bai. Nor daki zer gerta daiteken hemendik gutxira. Zuk, gaia hemen gaudela galdera txikitxo bat, zuk bideoak egiten hasi zinenean euskaraz noizbaiten pentsatu zenun olako zeo zer egitea lortuko genuela, edo egingo genuela. Ba ez, nuen pentsatzen inondik ere, kanalan jendera apuntatuko zenik ere, eta are gutxiago komunitate bat, orrialde bat, irratira joango ginela hitz egitera, telebistatik ere deituko zigutela, txapelketak egingo genituela barkatu, eta zuzenean bota YouTubetik, publiko bat izan, enuen pentsatzen, inondik ere. Baina, hemen gaude, eta hemen balin baude esan nahi du merkatua dagoelako dela, eta merkatu hau azten joan behar gera, zabaltzen, eta hortarako gure partetik, gure partea bakarrik ez, zuek ikusleek ere zuen laguntza behar dugu, zuen lagunei, ezagunei komentatu, eta, bueno, pasatu ediztela, gure gamerauntsia.eusetik. Bai, eta gustuko izan bauzue betiko, ezta? Hori ja, eta gero animatu gero ikusten etortzera. Jode, hau orain dago, eta gero behatzi terditan ez badut hartu gogoratzen ez? Bai, hori da, behatzi terditan, Bigarren eliminatoria. bai, Inigo Goeta Zazpi, Basurdaren aurka, partida berdinak, aramen, pertsonaiak ez dazkigu zen aukeratuko dituzten, ikusiko dugu, eta, beno, besterik gabe, hemen agurtuko zaituztegu, bederatzi terdiak arte, orain afaltzeko ordua, honain da izuela guzti hori, eta, beno, besterik gabe, Robot, eskerrik asko hemen izateatik, gero ikusiko gera, Zeuri, gero arte guztioi, eskerrik asko horatzan egoteagatik ikusten, bai telebistatik, tabletatik edo nena delakoa. Eta gero egongo gara, gogoratu, behatzi terditan, bai The Prodigy Core teknika eta guzti gauza hauekin eta komentatzen, eta bai neuk, hemen prest bigarren partidaren zuzena egiteko. Ea lortzen dugun umapen lehenengokoak eltzera, hori polita izango litzateke, lehen bigarren txapelketan ertzera, eta besterik gabe, gero arte. bai, gero arte, agur. Agur. Beitu, Luistxo botatzen du segundu batzuetan bideoa grabatu duela.